ditugu prest, Garinko boskarren mendilasterketa hasteko, 11 kilometro ingarreko kilo itzuli ezberdin, Beasaingo txalentxeako eta Goierriko patreiako puntuagarri izango da proba, 300 parte hartzaile, 33 emakumezko ere bertan, eta urtero itxura bezala, karraka bidez emango zailtera lasterketa honi. Iru, bi, bat, aurrea! Animo eroi! Pitama, Garingo, inguru, polika hauetan, 11 kilometroitea, animo! Lasterketa burua badator dagoeneko lehenik. Korrikalari ezaguna ditugaren aurreko postuetan, Gonzo Igatza batarra, Igongo Zizito Orde batarra, eta hirugarren lehenengo basen narrator. Gonzo Agirre. Siempre. Apa rekama? Abrid. Apa Abrid? Ah, baik. Venga, dilo. Venga, tope. Venga, pum. Apa yo? Venga yo. Bueno, bostak handitu ze honeko korrikalari hauek. 2 kilometro lehen itzuleiteko. Eta orain gelditzen zaiena errezin gaute gora beran izango da dena. Beraz, animo! Venga, Eguirra. Eta pikatu bateko da pentsatorrenako lasterketa burua Gonzo Igatza batarra, itzulia bamaitu erinda, beste kilometro paseitxo gora, eta ¡Aupa, Joche! ¡Joder, vuelve a la mitad! ¡Aupa, Coldo! ¡Ánimo! Gutxo tartu, eta indarra lurtuz gora. Kilometro pasatxeko aldapa gora gelditzen zaizu baina hemendikan aurrean. Lasai hartu, eta handikan gero, dena bera. Bapa! Korrikalari lehen berotu hartu dute da harrian handikonea etortzen. Eta bigarren, berotu gelditzen zaila hemendikan gora. Animo denei, tipitxapa. Guazen monumen inguru horietara. Azken aldapatxo luze horri egitera. Animo! Aupa. Laugarren emakumezkan hementxe. Laugarren emakumezkoa. Eta pixkanaka esan bezala, 263 hartai pasatzen nahi bien. Bigarren izango amaitu gozaten.
Así que, la hostia, venga, oye, ¿qué tal? Hermano, me voy. Horia. Oye, ¿qué tal? Venga, yo, Nauta. ¡Vamos, Sara! ¡Venga! ¡Venga, chavala! Darín de reventana, ¡au, Payer! ¡Te animo! ¡Aupa, José! Aupa. Bosgarren ere hortxe atorkigu. Iñaki Miura bosgarren postun. Iñaki Obrano. Bere atzetik Aritz Munarriz etxarriarra. 56 minututan helmugaratzen. Garingo, bosgarren mendi lasterketa ondan gogoratuko dugu. Muñoain elkartik antolatzen dola. San Sebastian jaien barrun. Garingo mendi lasterketa hau. 273 bat adiela. Pixkanak agerez eta korrikalari gehiago helmugan sartzen. Eta lehenengo neskemen, helmugan, Maite Etxezarreta. Hirugarren ere, hementxe lehen behazen arra, Elena Calvillo. Zuen hortxala, eskatu, zuen oparia.